Antzina, gaur egun bezala, lurralde honetan bizi ziren biztanle gehienek propiotzat zuten aberri edo homeland honi Israel esaten zioten. Antzina, duela 2000 urte, baina Erromatar inperioak judutarrak bota egin zituen orduko Israel hartatik. Eta diasporan bizi izan ziren, 20. mendean sionismoak bultzatutako itzulera handia hasi arte. Noski, judutarrak etortzen hasi zirenean, lurralde hauetako herri eta nazio nagusia palestinarrek osatzen zuten, eta Palestina esaten zioten propiotzat zuten eta duten aberri edo homeland honi. Strangers are coming. They come to your house. They kill you all and say, burn that kid, that kid. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Nora etorri gara beraz geu, bidaiariok, judutarrek berreskuratutako Israelera ala okupatutako Palestinara. Jerusalemen bizitzea zer da? Israel edo Palestinan bizitzea? Gatazkaren bihotza dela esango nuke, eta horregatik zaila da niretzat esatea Israel edo Palestina dela, ez usteet Jerusalem da. Ni bizi naiz Aider errefuxiatu kanpoan, da Belenen daun errefuxiatu kanpo bat, Zisjordanian, bai, Palestinan. Jael, zu non bizi zara, Israelen edo Palestinan? En Israel. Y lo tienes clarísimo. No tengo nada más que añadir. Palestinan bizi naiz, okupatutako Palestinan. Nik esatu dut Israelen bizi naizela, baina Jerusalengo beste zona batean biziko banintz, esango nuke Palestinan bizi naizela. Naiz eta guztia Israelen menpe egon, zati bat badagokio Palestinari. Itziar, zu non bizi zara, Palestinan edo Israelen? Hombre, en Palestina, evidentemente. No hay ninguna duda para esa pregunta. Israel estatuan bizi naiz, nazio juduaren ametsa. Egia bihurtutako amets batean bizi naiz, 23.657 israeldar soldaduri esker. Nire alde bizia, askatasuna eta arima eman dituzte. Ni Mikel naiz, irundarra, eta 2 urte pasatxu daramatzat Jerusalemen, Unibertsitate Hebrearrean doktoretza tesi bat egiten. Gure unibertsitateak kampusa bera, hein handi batean, kanpoko atzerrean bizi diren juduen diruarekin egina dago. Gauza kurioso da, urtean jasotzen dugu e-mail bat, mesedez idatzizazu olako testu bat, gure donazioak egiten dituzten judu horrei eskerrak emateko. Orduan, esango nuke diru asko dagoela estatuak inbertituta, baina baita ere estatutik kanpo diru asko sartzen dela ere bai. Esango nuke, diru donazio horiek ez datuzela kasualitatez baizik eta datuzela hemen Israelgo estatuaren presentzia sendotze aldera. Israel, estatu judua definizioz. Eta hori, adibidez, judua ez den zu bezalako pertsona batean, nabaritzen da, 2. mailako herritar sentiarazten zaituzte? Bueno, eurei gustatzen zaie estatu judua baino juduen estatua esatea, iruditzen zait agian propaganda edo irudi hobea ematen duela termino horretan hitz egin da. Baina zalantzarik ez dago, hemen judua denak eta judua ez denak ez dituela eskubide berdinak, ez? Neskalagun Israeldarra daukazu. Erraza izan da, aurkitzea? Bueno, bai, hala sortatu zen eta bai. Eta horrek ere laguntzen du integratzen, gizartean integratzen? Bai, esango nuke, azkenean gertuko kontaktu bat izateak laguntzen duela jendea ere
hobeto ezagutzen. Nola hartu zuen zure neskalagunaren familiak judua ez zinela? Bueno, printzipioz ni dakiela bintzat arazorik gabe. Ez, oso irekiak dira, ez dute ez ziaten inolako arazorik jarri, are gehiago oso eurekin egon aldiro oso ongietorri beroa egiten didate eta oso ongi zaintzen dute. Eurek ez dute inolako arazorik ni judu ez izatearekin. Eta zure burutik ez da pasatu erain? Ez, ez, inolaz ere ez. Ez zait iruditzen denik gauza bat ni nagoen ez sinesuna, ez naiz religiosoa, eta ez zait iruditzen denik gauza bat, hain harinki egin beharko litzatekeena, ez. Nik neuk ez dut buruan, eta esango nuke nire neskalagunak ere eskertzen duela nik gauza hori buruan ez edukitzea. Judua zaren edo ez, zenbatetan galdetu dizute? Askotan, bai. Gainera oso kuriosoa da, ez da nolabaiteko galdera errepikakor batzuk, ez? Zertan nongoa zara, zer ari zara hemen, familia hemen daukazu, eta batez ere familiarik ez duzula esaten duzunean galdetzi zute. Eta judua zara. Hemen printzipioz judua den edonork dauka eskubidea hiritartasuna eskuratzeko, dauka eskubidea onera inmigratzeko eta urte batzuetan zehar hizkuntza ikasi eta zerga deskontu batzu jasotzeko, judua ez denak esate baterako, edota Jerusalem ekialdean jaio den palestinar batek ez ditu eskubide horiek. Mikel, zer moduz? Ondo. Aspaldiko. Bai, aspaldiko, bai. Bueno, hementxe zaitugu. Ekialde hurbilari buruzko liburutegi batean. Bai, hau santutegia bezala hartzen dut ni, ez? Toki hau da, hemen ezakit idatzi den ia gehiena hemen dago, ez? Oso toki berezia da. Educational Bookshop. Israel eta Palestinari buruz, zenbat idatzi den, ez? Idatzi dena. Dana idatzita dago, dana salduta dago, ez orain, azken 70 urtetan egon gara gatazka azaltzen, baina oraindik arigarria da, ez? Oraindik ezinbestekoa da etortzea, ikustea, bizitzea, benetan sentitzeko eta jakiteko okupazioa zer den, ez? Israel da, esango nuke, milagro antzeko bat, ez? Danakola bizitzea batea, horren beste tokietatik etorritako jendea, kultura ezberdina, hizkuntza ezberdina, hezkuntza ezberdina, honea etorrita bat egin, ez? Jode da, eta nola, ez? Ni beti esaten dut gizarte multikulturalak ez direla funtzionalak, ez? Baina hemen bai. Eta arrazoi nagusia niretzat, alde batetik armada eta hizkuntza batzeko elementuak direlako, baina bestaldetik etxai bat dutelako, eta etxai horren aurrean bat egiten dute. Pentsatu hauek ari direla aldarrikatzen orain dela 3000 urteko estatu bat. 3000 urteko estatu bat, ez? Eta realitatea bihurtu da, politikoki. Bi diskurtso daude, ez? Bat juduentzat eta beste bat guretzat. Saltzen digute irudi bat beti arriskupean bizi direla eta beti mehatxupean bizi direla, ez? Hori da gu jasotzen dugun irudi hori, baina beste aldetik juduei beste mezu bat, zabaltzen diete esanez, etorri toki seguruna delako zuentzat eta beste tokietan ez zerate egongo hemen bezala, ez? Los judíos siempre guardamos Shabbat, el rabino y la Torah lo seguimos sin parar. Me siento como en casa porque aquí yo pertenezco. Soy Yael, de Madrid, tengo 24 años, llevo ya casi 7 años viviendo en Israel. Yo nací, crecí en una familia judía, fui a un colegio judío. Y el haber crecido en un ambiente judío y sionista siempre me hizo plantearme un posible futuro en Israel, y cuando acabé bachillerato decidí darle una oportunidad, venirme a estudiar aquí, y así fue. Esta es mi tierra, el lugar de mis ancestros, un regalo desde el cielo sin ningún otro pretexto. Me siento como en casa porque aquí
yo pertenezco. Jael, azalduko diguzu zer den alia egitea, zer den Israelera etortzeko juduek egiten duzuen prozesu hori? Aliyah es una palabra en hebreo que significa literalmente ascenso, pero desde hace muchísimos años se emplea como término para decir emigrar a Israel. Y consiste eso, en venir a Israel y empezar en una vida aquí. El derecho a la Aliyah viene por la ley del retorno, que garantiza que todo judío, sea de donde sea, venga de donde venga, tiene derecho a obtener la nacionalidad israelí y convertirse en un ciudadano israelí. Jerusalemen jaio nintzen 1978an. Gurasoak ere bertakoak dira. Bigarren mailako hiritar sentitzen zara zure etxean? Ez gara, ez da bigarren mailakoak ere, ez da hiritarrak ere, behin betiko erresidenteak besterik ez gure herrialdean bertan. Parlamentuan ere ezin dut bozkatu. Aldiz, frogatzerik baldin baduzu aitona-amonak edo birraitonak juduak izan zenituela, orduan etor zaitezke hona eta 6 hilabeteko epean Israelgo hiritarra izango zara eta parlamentua ere aukeratu ahalko duzu. Habibi, Samer. Samer eta Itziar, urrenez urren Jerusalemen eta Iruñean jaioak. Bikotea osatzen dute. Samerren eskubideak bere sorterrian hutsaren urrengo dira. Itziar, Frantziako Médecins du Monde elkarteko arduradun nagusia dugu Palestinan. Haien bizimoduak Jerusalemen ez du zerikusirik, Jael madrildarrak Tel Aviv hiriburuan bizi duenarekin. Azalduko diguzu nola hasten den israeldar bihurtzeko hasi zenuen prozesu hori? Es un proceso relativamente sencillo. La agencia judía es la encargada, digamos, de este proceso de absorción de nuevos inmigrantes y además que todo está muy bien explicado. El país invita a eso. Hay páginas web en todos los idiomas, un montón de organizaciones que se dedican a esto, a apoyar a la agencia judía o la labor del gobierno israelí para atraer a nuevos inmigrantes. Cuando uno empieza el proceso desde fuera, llega desde su país de origen y en el propio aeropuerto te reciben pues, con tu documento nacional de identidad preparado, el pasaporte y con un taxi listo para llevarte a tu próximo destino en Israel. Y dan muchísimas facilidades también económicas, académicas, para facilitarle la vida al menos en los primeros meses o incluso años. Itzulera eskubideak bakarrik balio du judua baldin bazara, bestela ez du balio. Guk ez dugu ukatzen, juduek herrialde hau beinola utzi behar izan zutenik. Guk gauza bera eskatzen dugu errefuxiatutako palestinarrentzat. Esaten didazunean judutarrek badutela Errusiatik edo Indiatik itzultzeko aukera. Zergatik? Erlijioa dela medio? Musulmanok ere badugu Al-Aqsa mezkita nagusia hemen bertan, 500 metrora. Guk ere badugu orduan gure erlijio tokira itzultzeko aukera. Esango zenuke zu bezalako munduko juduei Israelek alfombra gorria jartzen diela ona etortzeko? Sí. El país invita a eso y no creo que sea el objetivo ni la visión que todos los judíos un día lleguen a estar aquí, aunque si es así, pues que así sea. Pero que sí que cada judío sienta que puede venir aquí cuando quiera, en cualquier momento de su vida, siendo joven, siendo adulto, siendo ya anciano, que puede empezar una vida aquí. Israelek ona ekartzen dituen judutar guzti horiek uste duzu beraiek badakitela palestinarren lurra okupatzen ari direla? Horretaz kontziente direla uste duzu?
No, unfortunately, Zoritxarrez, judu eta israeldar askok ez dute errealitatea ezagutzen. They don't know the reality. Ez dira gure ingurura etortzen, ez dute Jerusalem hiria gurutzatzen mendebaldetik ekialdera. Ez dira arabiar auzoetan azaltzen, haientzako arriskutsuak direlakoan. And they don't know the reality. Egin dituzun 7 urteetan, adibidez, lasai asko egin ditzazkezu 7 urte hemen Israelen Palestinarrekin inongo kontakturik izan gabe? Sí. Esango zenuke beraiekin dituzun erlazioetan, zuk ikusten dituzun, antzematen dituzun ezberdintasun handi horiek eragina dutela? Ahalegintzen naiz, zabalago pentsatzen, baina azkenean ez dago besterik. Alde zarronetan, etxeran atorrenetan, arabiarra izateagatik baditut aukera handiak kalean gelditua eta miatua izateko. Hormaren kontra jarri eta nortasun agiria eskatuko didate. Baina errusiera zizketan baldiman ator ordea, edo arabiar itxurarik ez badut, enaute berdin tratatuko. Zoritxarrez, arabiarra izateak badu eragina. Bueno, es que aquí haces muy mala sangre todos los días, porque la injusticia es tan palpable, está ahí a la orden del día, la ves en todo. Ahora estamos aquí en esta terraza, ¿no? Y yo aquí cada mañana cuando salía para ir a trabajar me encontraba a la Border Police, a los soldados, ahí chequeando a los niños que iban al cole, ¿no? Y tú veías al chavalico con su mochila, al que le abrían la mochila para ver los libros, y a su lado estaba pasando un colono con un M16, ¿sabes? A la espalda, pero a ese no lo paran. Y va obviamente armado, mientras que el otro tiene sospecha de que lleva un sacapuntas un poco afilado, no lo sé, ¿no? Entonces esa injusticia ahí permanente hace muy mala sangre. Pero bueno, hay que aprender a vivir con ello. Zer sentitzen duzu judutarrei errastasun horiek jartzen dizkietela ikustean, eta adibidez palestinarrei askoz ere zailtasun gehiago jartzen zaizkiela ikustean? Creo que la causa palestina no aboga tanto por conseguir nacionalizar a la gente con la nacionalidad israelí, sino más bien por tener un Estado propio y tener una nacionalidad propia, digamos. Estatu bien irtenbidea aldarrikatzen ari baldin bagara eta Israelek nahi baldin badu judu guztiei eskubidea eman Israelera etortzeko, bada haien eskubidea, baina eskubide bera eskatzen dut bertan jaiotako palestinarrentzat ere. Haien seme-alabak eta bilobak oraindik ere errefuxiatuak direlako, eta sekula ez direlako euren herrialdera etorri. En los 7 años que llevo aquí voy viendo esa resiliencia agotarse o erosionarse porque pues, la gente está cansadísima, pero aun con todo ellos quieren quedarse, los palestinos quieren moverse, porque joder, es gente que está interesada en conocer lo que hay fuera, es gente muy activa, pero a la vez saben que moverse tiene riesgos y que podrían perder lo que tienen, y eso es muy duro, yo creo, pero bueno, ahí están, ahí aguantan. Herritarrak seguruen sentiarazi dituena, zer da, harresia? Harresia importantea izan da, ez? Zenbakiak ikusita, harresia hauentzat izan da, ez? Esatea, bueno, bai hasta, ez? Baina, kao, harresi bat zer da, da behin-behineko soluzio bat, harresi bat ez da betiko. Harresia eroriko da, ez? Ez dakit noiz, baina eroriko da, orduan zer, ez? Bere garaian, harresia eraikitzen zuten bitartean, Israelgo gobernuak, korrespontsalei ematen zigun azalpena zen, harresi hori, Zisjordaniako harresia zela, auzokideen artean, lorategian, eraikitzen den esi baten modukoa. Azalpen hori orain entzun da, eta oraingo errealitatea ikusita? Ez dago, harresia ez dago agendan. Harresia normalizatu da baita, ez da beste, ez dakit, inor ez du hori zalantzan jartzen, edo ez dago inolako salaketa nazioartetik, ez dakit normaltasun osoz, onartzen da harresia, Israelek egindako harresia da, eta jazta, aurrera. Eta Israelgo biztanle batek badaki harresiaren ondorioz, zen olako arazoak sortzen diren beste aldean? Baina Tel Aviv, esate baterako, Tel Aviven bizi den jendea horrela bizitzeko ezinbesteko da harresia izatea. Ulertzen? Baina Tel Aviveko batek ez daki zer den harresia, segurazki ez da inoiz jun harresiraino. Beste arazoa handia da hemen, bereziki belaunaldi berrien artean ez dago harremanik.
Tel Aviveko gazte judu batek ez du inoiz palestinar bat ikusi. Inoiz ez, Gazan esate baterako. Gazatarrek Gazan zenbat jende ez du inoiz judu bat ikusi. Bakarrik telebistan, bakarrik edo soldadu bat urrutira, eta dago inkomunikazio totala, ez? Eta hori izan da baita harresiaren arrakasta edo harresiak lortu duen, ez? Gauza bat, ez? Inkomunikazio hori sortzea. Belen hirian gaude, Jesus jaio zen tokia tradizioaren arabera. Gure atzean Israelek altxaturiko harresia. 800 kilometro porlan eta esi. Israel seguru sentiarazten du, baina palestinarren lurrak janditu eta familiak banatu. Amaia, esango iguzu non bizi zaren? Ni bizi naiz Aide errefuxiatu kanpoan, da Belenen daun errefuxiatu kanpo bat, Zisjordanian, Palestinan. Eta nolatan bukatu zenuen hemen? Ni etorri nintzen lehenengo aldiz 2012, hemen dagoen zentro batek, Latji zentroak organizatzen du udaro kanpamentu bat bezala, 2 astetako, eta mundu osoko jendea ekartzen dute, pixkat egoera eta ikasteko, jendea ezagutu, organizazio ezberdinak bisitatu eta horrela. Eta aspalditik interesa neuken Palestinan gertatzen zen egoera eta erabaki nuen etortzea. Gerra gertatu zen hemen, gerra horren ondorioz Israel sortu zen, estatu bezala, eta Israel sortzeko 7.000 palestinar bota zituzten behaien etxetatik eta errefuxiatuk bihurtu ziren. Eta orduan 48an errefuxiatu kanpo hauek sortu ziren. Eguneroko bizitzan hemen jendeak gogoratzen du ez direla bertokoak, bota zituzten herri batzuetakoak direla? Beti presentatzen die esaten ni berez herri honetakoa naiz, baina guain aidan bizi naiz. Naiz dago gaur egungo generazioek nire daeko jendea hemen jaiotakoa da, errefuxiatu kanpon jaiotakoak die, baina oso barrun daukie sentimentu hori ez diela hemengok. Azkenen errefuxiatu kanpoa idea bezala edo espazio bezala temporala dela, naiz eta 70 urte on, gaur egun orain dio sentimentu hori oso presente dau. Harresiaren beste aldean, joan zara inoiz zure auzokideen edo lagunen jatorrizko herrietara argazkiak ateratzera eta esateko, begira, honela dago zuen herria, honela dago zuen etxea? Bai, askotan jun naiz. Eta noiz behinka eraman dut hemengo jendea behaien herrietara baita. Kotxen sartuta edo batzutan oinez jundira mendietatio, ilegalki. Eta eroni bestalden kotxekin jaso eta eraman ditut behaien herrietara, eta oso momentu espezialak izaten dira. Da konexio bat, Israel asko saiatu da konexio horiek suntsitzen, eta harresia bildu zuen, eta restrikzio guzti hauek jarri dituzte, pertsona hauek behaien herritatio deskonektatzeko, baina azkenen konexio hori, bizirik seitzen da eta oso fuerte. Klaro, palestinarrak euren etxeetatik botatzeko prozesua, etzen duela markada batzuk bukatu. Ez. Prozesu horrek jarraitzen du, nola? Gaur egun politika hauek diskreto xegoak dira. Orduan egiten duena da, herri honen bizia oso zaila egin. Kasi imposiblea, pertsona hauentzako, restrikziok mugimendun, restrikziok eskolara joateko, ospitalera joateko, edo zer gauza egiteko restrikzioak, eta ezkenen jendek ez dogei aguantatzen, kondizioetan ezin du bizitzen jarraitu eta erabakitzen duen beste toki batera joatea, eta orduan gutxika herria hustu egiten da, eta orduan Israelek kontrolartzen du, herria suntsitu eta kolonia expanditu. Eta dinamika hauek egunero ikusten dira. Nolakoa da
refuxiatu eremu hontan bizitza? Espazio falta dago, kanpo barruan, jende asko bizi da oso eremu txiki batean, tiroketak, enfrentamentuak, adibidez, nire zautzei juten ume txiki asko, bildurtuta daude kanpoko parkea jutea askotan atakatu dutelako. Inkursio asko, ejerzitoarenak gauetan izaten die, gau erdin, etxetara sartzen die goizeko ordu bitan, goizeko 3etan, jendea atxilotzea, etxeak erregistratzera, batzutan entrenamentu bezala. Refuxiatu kanpoak asko erabiltzen dituzte entrenatzeko soldaduak. Eta orduan gauza guzti hauek trauma asko generatu dute, trauma kolektibo bat. Palestinar herria hitz batekin definitu beharko bazenu? Behai daukaten pazientzia eguneroko gauza guztiak sufritzeko eta alare jarraitzeko eguneroko biziarekin, igual pazientzia esango nuke. Gorroto adibidez, sentitzen duzu israeldar batekin izan aldituzun kontaktuetan? Gorroto direktoa ez, baina bai zela oso konstiente pertsona guzti horiek diela sistema honen parte. Orduan, pertsonalki igual arazorik ez dauket, baina ezkenean badakizu pertsona horiek badibidez ejerzitoan zerbitu dutela. Eta seguraski igual zuk ezautzen duzun jendea traumatizatu dutela, edo atxilotu, edo tirokatu. Herri palestinarrak bisitatu dituzun bakoitzean, ze ondoriotara iritsi zara? Bueno, zer esanik ez, Palestina joatea da garapen ekonomiko horretan bizpahiru, lau, bost eskailera bera egitea, ezta? Eta pixkat konturatzeak egoera horrekin handi batean sustrai politiko bat duela oso frustrantea da, ezta ikustea eurek ziurrenik asko zero beto bizitzeko aukera dukatela, baina arrazoi politiko eta euren eskuetan ez dauden arrazoiak tarteko bizimodu oso eskasa daukatela eta horrek amorruara egiten du eta penara egiten du, noski. Hebronen gaude, Zisjordanian palestinarrek duten hiririk handienean. Hemen 200.000-tik gora palestinar bizi dira, 800 kolono eta 600 gerra soldadu. Garai batean hiriaren epizentro zen kale komertziala ordea, egun palestinarrek ezin dute ezta zapaldu ere egin. Eta honela Hebron mamu hiri bihurtu dute. Erabat suntsiturik Hebrongo okelaren merkatua zena, kolonoek beraiek suntsitutakoa, eta atzealdean kolonoen asentamentua, Hebronen kolonoek duten asentamenturik handiena. Imagina ezazue, erabat palestinarra den auzo batean, judutar batzuek etxe bakar bat okupatu eta hura bunkerizatzea.
Gero beste etxe bat, gero beste bat. Horrela hasi ziren kolonoak Hebrongo alde zaharra okupatzen, eta orain palestinarrek debekatuta dute haien hiriko alde zaharrera sartzerik. Bertan elkarrizketatuko dugu Yehuda israeldarra, intsumiso bat nolabait esan. Ejertzitoko agintaria izan zen Hebronen bertan, 11 aldiz agindu zuen hemengo auzo palestinarrak bombardatzea, baina gero Breaking the Silence elkartea sortu zuen okupazioaren egia azaltzeko. Traidoretzat dute Israelen, are familia barruan. Yehudaren anaiarrebak kolono dira, bera ondo ezaguna da Hebronen. Elkarrizketa egiten hasi eta berehala oztopatzera agertu zitzaigun Hebrongo alde zaharreko kolono bat. Esan aldi guzu zer ari den gertatzen oraintxe bertan elkarrizketa honen erdian, zer egiten du tipo honek hemen zu grabatzen? Horrek igual lagunduko digu ulertzen zer gertatzen den hemen Hebronen. Kolono bat da, Hebronen bizi dena, hemendik metro gutxira. Bi gauza lortu nahi ditu. Gu jazarri nahian dabil, eta gainera oztopatu nahi du hemen Hebronen gertatzen ari dena guk zabaltzerik. Tipo honek Hebronen egiten duena da hain zuzen ere eskala handiagoan gobernuak egiten duen berbera. Okupazioaren inguruko eztabaida oro isilarazi. Yehuda, zu hementxe Hebronen izan zinen komandante zenbat urtetan? Israelgo armadan egon nintzen 2001ko martxotik 2004ko martxora gerrarako infanteria soldadu eta komandante modura. 2 urte egin nituen Cisjordanian eta 14 hilabete hemen, Hebronen. Hemen ze agindu jasotzen zenituen? Oraindik ere ondo gogoratzen dut, hitzez hitz hemen Hebronen misioa aurrera eramateko errepikatzen genuen armadaren esaldia. Komunitate judua osatzen duten herritarrak babestea, eta baita hirian eta inguruan dagoen jendea ere. Armada hemen dago errepideak baliogabetzen, hiri osoa izten Hebron mamu hiri bilakatzeko. Helburu bakarrarekin, bertan diren 850 kolonoak babestea. Hori da arazoa, inmorala den misio hau ez dagoela gauzatzerik modu moral baten bidez. Hebronen Israeldar armadaren misioa egun 850 kolonoren eskubideak bermatzea da, bertako 230.000 palestinarrek eskubiderik ez duten bitartean. Horrelakoa da misio inmoral hau. Poliki marra gorriak gurutzatzen dituzu. Zure burua ikusten duzu bezperan pentsa ezinak ziren gauzak egiten. Gogoratzen dut lozakuan sartzean nola pentsatzen nuen. Hau ez dut egingo eta astebete geroago egin egiten nuen. Baina beste hori inoiz gurutzatuko ez da marra gorria da eta poliki zure moral eta balioen gainbera dator. Ze rol dauka soldaduzkak Israelen? Gure auzokide askok ez gaituzte hemenai, uste dut Israelek armada indartsua behar duela. Arazoa da armadaren helburu nagusia, okupazio armada izatea bihurtu dela. Egun IDF-ek, Israelgo defentsa indarrek batipat Palestinaren gaineko kontrola mantentzea bilatzen dute. Israelen barrutik egiten zuen kritika guzti honek ondorio pertsonalak izan ditu zuretzako? Breaking the Silence 2004ko ekainean hasi genuen gure Hebrongo egonaldiari buruzko bideo eta argazki erakusketa batekin. Aita izan zen gure familiatik erakusketara etorri zen senitarteko bakarra. Ondoren ezkenion elkarri hitz egin hainbat egunez, gero bai, esan zidan seme, ulertzen zaitut.
bat urte korrespontxal moduan nengoen, eta orain itzultzean ikusi doan gauza argiena da Israelen garaipena. Zuk ere hori somatzen duzu? Bai, garaipen garbia, eta garaipena baino esango nuke okupazioaren normalizazioa, ez? Dena normala dirudi gaur egun, eta baita Palestinarren aldetik edo Jerusalem ekialdean ondo dakite bakarrik daudela. Ezakit, mundu arabiarretatik ez dute zer espero, hori hasteko, ez? Eta hori sentitzen duzu, ez? Ikusten dutela bakarrik daudela, baita Europatik ez dute inoiz zer jaso, Estatu Batuetatik zer esanik ez. Beraz, ulertu dute bakarrik daudela, Israelek irabazi duela, orduan nahi dute bizi. Hori da une honetan dagoen egoera, ez? Eta Israelen aldetik, garbi dago, lortu dutela egoera guztiz anormala den egoera bat normalizatzea, ez? Lehen zure garaian zeuden kontrol guztiak desagertu direla, ez? Ez dakit, jatetxe baten sartzeko edo denda baten, supermerkatu baten hartzeko, segurtasun neurriak jeitxin direla, eta horrek esan nahi du, benetan kontrolpean dutela egoera, baina beste erabateko kontrola da, ez? Da banan-banako kontrola esango nuke. Israelek beldurra galdu du, seguru sentitzen da? Ez, baina beste erabateko kontrola lortu du, ez? Ez dakite nolabait, azken horren beste denboran erabili ditu esatuetako zigor kolektiboak, ez? Eta zigor kolektiboaren ondorioak garbiak dira, ez? Jendea beldurra dago beste aldean, ez Israelen, ez? Duela ez askor arte 100 urte gehienez jota palestinarrenak ziren lurretan eraiki denezkero Israeldar estatua, ezin olako okupazio konkistarik aurrera eraman gerrarako prest egon ezean, noski. Duela 75 urte, hau ametsa besterik etzen, gure aiton amonek, birraiton amonek esaten zuten datorren urtean Jerusalemen, eta hementxe gaude. Gure esku dagoen guztia egingo dugu errealitate honek status quo izaten jarrai dezan. Ongietorri esan ziguten harreran Caliber 3 izeneko entrenamendu zelaira. 3 kalibrea deitzen da, bai, Cisjordanian gaude, herri palestinarren artean eraikitako judutar asentamendu handi baten aldamenean. Hona militar profesionalak etortzen dira mundu osotik irakaspen bila, eta baita turista ugari ere libertimendu bila omen. Gure interlokutorea Iranenen jaio zen, egun etsaitzat duen herrialdean alegia. Eitan, esango diguzu, zergatik uste duzun direla garrantzitsuak terrorismoaren kontrako formakuntza hauek, hemen ematen dituzuen kurtso hauek? Egun terrorismoa mundu guztia astintzen ari da. Israelgo zibilak ondo entrenatuta daude. Kontzientziaturik, jendea jabetu eginda arriskuaz. Zenbat eta jabetuago egon orduan eta hobeto saiestuko dituzu eraso terrorista potentzialak. Beraz, uste duzu, Israel zenbat eta armatuago hobe, estatu juduak ahalik eta armatuen egon behar du? Galdera horren erantzuna baiezkoa da 100%. Pistola hiltzeko gailua da, ez da babesmakina. Armaren atzean dagoen pertsona da babesmakina. Horregatik garrantzitsuena da zeinek daraman arma, ez zenbat arma dagoen baizik eta zenbat pertsonak duten baimena gainean arma bat eramateko. Nazioarteak egin aldizun lehenengo kritika izan daiteke entrenamendu leku hau Cisjordanian dagoela. Horri bueltak eman dizkiozu inoiz? Ez dago Cisjordaniarik, ez dut hitz hori erabili ere egin nahi. Hemen dagoen bakarra da Israelgo estatua, eta Israelgo estatuaren zati honetan badaude bakean eta lasai bizi nahi duten juduak, arabierrak eta mundu osoko pertsonak. Norbaitek desegin nahi baldin baditu bake eta poz horiek aurrez aurre aurkituko gaitu.
Gazan aldiro gertatzen dira sarraskiok. Aurtengo maiatzean 152 palestinar hil zituen Israelgo ejertzituak. Horietariko bat Razam al-Najjar, erizain voluntarioa. Protestetan zauritutakoak lekuan bertan hartatzen zituen eta hemendik oso metro gutxira erizain jantzita bazijoan ere Israelgo frankotiratzaile batek hil egin zuen. Gaur Razamen ama ezagutuko dugu. Gaza esitzen duen arresitik oso gertu dagoen Husam herriskan. Je n'ai pas peur de la route, faudrait voir, faut qu'on y goûte des méandres au creux des reins, tout ira bien. Le vent l'emportera. Ton message à la grande ours, la trajectoire de la course, l'instantané de velours. Même s'il ne sert à rien, le vent l'emportera, tout disparaîtra, le vent l'emportera. Sabrin al-Najjar naiz, hildako Razan al-Najjar erizain voluntarioaren ama, eta 6 seme-alaba ditut. Zer dela eta hil zuten nire alaba, zergaitik kendu zidaten? Zer egin zuen Razanek medikuekin erizain voluntario modura lan egiteaz gain? Zergaitik hil zuten? Orain bihotza apurtuta daukat eta gauero negar besterik ez dut egiten hildako nire alaba gogoan. Baina alaba hil zuen kriminala libre dabil. Mugitzen da, jaten du, eraten du eta dena libre dauka. Pentsatzen dudan bakoitzean nire alaba hilda dagoela eta kriminala libre, ezin izaten dut ez jan, ez edan, ez lorik egin. Nazioarteko justizia auzitegiari eskatzen diot konponbidea aurki diezagula, bai honetarako eta baita Palestinan gertatzen ari den guztirako ere. Caresser la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, le palais des autres jours, d'hier et demain. Le vent l'emportera. Erizain bata jarrita, Razam babestuta sentitzen zen? Medikuekin hasi zen lehen egunaz geroztik, mantal zuriaz joaten zen beti. Gainera, mantal zurian gurutz gorri handia eramaten zuen, eta baita osasun ministerioa sinatutako nortasun txartela ere. Nire alabak beti izaten zuen babestuta zegoela Genebako akordioen bitartez, eta bazeukala erabateko askatasuna erizain lanak egiteko. Baina israeldarrak beti daude legeen gainetik. Sabrin, kontatu aldi guzu nola jakintzen nuen Israelgo armadak Razam jo zuela? Ramadan egunetan alaba etorri arte itxeroten nuen beti familiarekin batera baraua denon artean apurtzeko. Gustuko zituen janari eta goxokia prestatzen izkion. Hilzen egunean, deia jaso nuen eta esan zidaten zaurituri zegoela eta ospitalera zeramatela. Beste dei batzun antzekoa izan zen ordea, Razan alaba lehenago ere 12 aldiz zauritua izan zelako. Le vent l'emportera. Ospitalera ailegatu eta alaba ikusi nuenean, ezin dizut azaldu zer sentitu nuen. Halako sentipenak alaba odolez blaituriko ohean etzanda ikustean, eta lurra ere odolez blai dagoela, odolezko piztina batean bezala. Medikuak makina desentxufatzen ari ziren bitartean, eskutik heldu nion alabari. Eta hitz egin nion. Ez nazaitez Razan, ez daukazu ezer. Hau gaz lehergailua besterik ez da izan. Une hartan, ezin nuen sinetzi hilda zegoenik, ezinezkoa zen, xok egoera nengoen.
Okupazio sionista beti da etzaia eta israeldar soldaduak beti daude babesturik haien tanke eta hegazkinen atzean. Guk kalera manifestatzera irtetea besterik ez daukagu. Baina sionistentzat berdin da umea, harria, ala zuhaitza. Haiek dira beti erasotzen hasten direnak. Haientzat garrantzitsuena gure odola delako. Palestinar herriaren zoriontasuna hiltzen dute beti. Palestinako etxe bakoitzean bada gutxienez hildako edo zauritu bana, okupazio sionista dela kausa. Umeak gurasorik gabe, asasinaturik hil zituztelako, familiak sakabanaturik. Kazetariak hiltzen dituztenean, egi hiltzen dute, medikuak hiltzen dituztenean, gizateria hiltzen dute, umeak hiltzen dituztenean inozentzia. Niri bihotza apurtu didate. Non dira giza eskubideak? Bake herrialdeak badirela dioten herrialde horiek. Non dago bakea? Ez dago bakerik ez da segurtasunik ere. Alderantziz hilketa daude traizioak. Haien eskuak odolez ikindurit daudelako. Le vent l'emportera, tout disparaît. Le vent l'emportera. Ze zure egunerokotasunean, armak, ez dakit, oso gertu ikusi dituzu? Nire pixukidea den batek soldaduzka bukatzeko dago eta bere garaian ere arma zeukan etxean. Orduan, egunerokotasunean agian ni ez naiz armen inguruan ibili, baina bai ikusi dituela eta esan bezala, hasiera batean atentzioa ditzen zian arren, gaur egun esango nuke, ez didala atentziorik ematen. Eta nolakoa da, zu unibertsitatera irten kuadernoakin eta pixukidea bere fusilakin irtetzea atetik. Bai, hori da nik uste, pentsatut Israel bezalako herrialde batean bakarrik gertatu daitezken gauzak, ez? Ni oraindik ez naiz ohitzen, ez? Eta hori seinale ona da. Egunen batin ohitzen banaiz, ja armak ikusten da, joaningo naiz. Ez oraindik niretza da zer, armak ikusten ditut eta pentsatzen, bueno, zer dago, ez? Segurtasuna Israelgo estatuaren obsesio bat da? Eta beharra. Benetan beste era bateko Israel etzen posible izango bestela, hemen. Inguruan dauden herrialdeekin oso zaila da. Orduan, horrelako herrialde bat sortzeko horrelako segurtasun neurriak behar dituzu, edo bake akordioak sinatu behar dituzu. Eta Israelek ez ditu bake akordioak sinatu nahi. Bake akordioak daude Egiptoarekin eta Jordanerekin, Libanorekin eta Siriarekin ez, baina gauza bada gobernu batekin akordio bat adostea eta beste gauza bada herrialde horriekin dagoen harremana, ez? Eta harreman nagusia da beldurrarena. Orduan beldurronen aurrean egiten dituzte orain esi zinguratuta dago Israel esate baterako, ez? Muga guztietan esiak daude eta gero superarmada bat sortu dute. Eta hori ez da bakarrik palestinarrei aurre egiteko, baizik eta inguruan dagoen mehatxuari aurre egin behar diotelako, ez? Tenemos dos ejércitos. El ejército que usted conoce y el ejército de nosotros que usted no lo conoce. Evenu shalom alechem. Evenu shalom alechem. Evenu shalom alechem. Evenu shalom, shalom, shalom alechem. Shalom alechem, evenu shalom. Mea Sharim, Eunate, auzo famatuan gaude. Ultraortodoxoak bizi dira hemen, Eunaten. Judu ultraortodoxoak jarediak hebraieraz. Otoitzean eta irakurtzen aritzen dira egun osoan zehar. Israelgo estatuan dauden juduen 12% inguru osatzen dute eta sustengu ekonomikoa jasotzen dute estatuaren aldetik. Ohikoa ez den privilegio modukoa bizitzeragoaz. Mea Sharim, auzoko etxe baten barrura sartzera. Jose Ruben eta Lea dira gure anfitrioiak, Txilen jaioak. Lehen ez ustea, Jose Ruben kartzelan izan zen, Pinocheten kolpeari aurregin ziolako.
bere hitzetan demokrazia defendatzeko. Ondoren, ikusten ari zareten moduan erabaki zuen judutar jatorriarekin bat egitea. Zuen auzoa badirudi planeta bat aparte, beste mundu bat dirudi. Hau geto bat da? Sí, así es. Así es, un gueto. Entonces, para que la influencia del medio sea lo menos posible, por consiguiente, los judíos ortodoxos viven como en un gueto. Baruch atah Adonai Eloheinu, melech haolam, a'mos lechem min haaretz. Nolakoa da bizitza era bat aldatze hori? Zuek zeneukaten bizitza bat, ez zana ortodoxoa, eta orain daukazuen bizitza. Eta orain, adibidez, zuk, Jose Ruben, ez dituzu ez da emakumeak ikutu ere egiten. Poco a poco, como dicen en italiano, piano, piano, va lontano. Sí. Por ejemplo, si usted se mira, solamente mira a las mujeres, pero por ejemplo, sábado. Para una persona que no entiende qué es lo que es el sábado, no se puede. Lo único que va a entender está todo prohibido. Todo no. Sí, no. Y para nosotros todo sí. Oh, finalmente llegó el sábado. Es el día más lindo. ¿Sí? El día que estamos esperándolo toda la semana. מנוחה בשמחה, אור ליהודים, יום שבתון, יום מחמדים, שומרה וזוכרה, המה מעידים, כי לשישה בו, כל ברואים בעומדים. שמי שמיים, ערב וימים, כל זה אמרון. Shabat eguna, gure mentalitatean dena debekatuta dagoen eguna. Ortodoxoen ustez ordea, eguneroko betebehar eta obligazioetatik libre, aske sentitzen diren egun sakratua. Leak eta Jose Rubenek eskatu ziguten garbi uzteko, guretzat antzeztu behar zituzten Shabat eguneko errituak, ez zituztela Shabat egunean egin. Ez ezala auzoko inork pentsa, guk haien etxe barruan eragindako mugimendu eta zaratak Shabaten gertatu zirenek. Shabataz gain, larun bataz gain, zuen familia egunerokotasunean nola antolatzen da? Yo estudio todo el día, Baruch Hashem. Paso la noche en el Muro de los Lamentos. Llego aproximadamente a la 1 de la mañana y me quedo hasta después del rezo matinal. De ahí vuelvo a la casa, descanso un rato y después tengo otra vez un lugar donde me puedo quedar cerca, donde me voy nuevamente a estudiar, hasta que vuelvo a la casa. Pero mi señora trabaja. Zer da zuentzako Tora ikastea, liburu sakratuak memorizatzea? Mire, hay cosas que hay que saberlas, como entre paréntesis, alguien que maneja un auto tiene que saber las leyes del tránsito. Si las leyes. Las leyes del tránsito. Nosotros también tenemos leyes de comportamiento. Estatuaren sustengo ekonomiko bat daukazue. Zergatik da garrantzitsua estatu juduak hau gordetzea, hau babestea eta bueno, zuek bezalako familiei laguntzea. Mire, incluso los que levantaron el país lo tenían muy claro que hay que cuidar que el judaísmo tenga continuación. Ze hau galtzen bada, Israelen suntxik eta etorriko litzateke? Es la base del pueblo. Esa es la base.
Esa es la base. Mikel, zuk hona etorri baino lehen Israelen ze irudi zeneukan? Bueno, nik uste orokorrean guk ez dugula, Euskal Herrian ez dugula Israelen oso irudi positiborik, batez ere Palestinarekin badagoen gatazkagatik eta okupazioagatik. Eta nik neuk esan iritzi hori neukan, eta esango nuke hemen bizi naizenetik ez zaidala ez da ere iritzi hori gehiegi aldatu. Aurreiritzi horiengatik pentsatu zenuen ez naiz joango? Bai, alde batetik bai pentsatzen nuela, bagian, eta oraindik ere pentsatzen du, izan bagian enuke hemen egon beharko, baina bestalde, ez zait iruditzen Euskal Herriko fabrika batean, Israelen industria militarerantzako piezak egiten dituen ingenieri batek ere, bagian galdera horiek ere egin beharko dizkioke bere buruari. Nik uste zerikusia duela ere bai, hemen egonda zertan zabiltzan, edo hemen ez egonda zertan zabiltzan. Ultraortodoxoek duten boterea norainokoa da? Aginte politikoan indarra dute, baina gero kaleetan zer esanik ez. Hemen Shabat batean baldin bazu denda bat ireki, edo irekitzen badezu denda, berehala dituzu hor protestak astero itxi arte. Hemen da arrazakeri erlijiosoa. Hemen ez baldin bazada judua, benetan sentitzen zara bigarren edo hirugarren klaseko biztanle bat, ez? Herria aukeratua dira. Hori esaten dute, ez? Batzu sinisten dute benetan, eta bereziki, askotan akordatzen naiz umeekin parkean jolasten, eta lehenengo tokian ere bizian, umeak, parke batean normalean beti umeak dira. Baina esate baterako gure parkean ume ultraortodoxoak daude, eta ez dira nazten gure umeekin, ez? Eta ez da beste juduekin, ez? Horregatik, herri aukeratua direlako eta guzikina garelako. Eta zuen umeek? Hasieran, lehenengo momentuan, ni baloi batekin jaitsi nintzen parkera, eta orduan utzi nuen baloie, eta baloi da, eta umeak dira, ez? Toki guztietan, hemen ez. Ez nuen lortu interakzio minimo bat, azkon ni jarri nintzen portero, eta ni nintzen, ez, futbolin, da, jazta. Izan dituzten egoerekin, ulertu dute berehala zein den egoera, alde batean, alde bestean, ultraortodoxoekin, besteekin, eta hori ere niretzat oso aberasgarria izango da zure beraientzat. Mami, esker, Mikel, baina argigarria. Ez zaila da baita, askotan horrelako galderak erantzutea. Ni behin han etorri zitzaidan eskolatik galdetzen, aber zeintzien onak eta zeintzien txarrak. Galdera horiek, baina hemen nork hasi zuen gerra. Eta, zer erantzun zenion? Ni zer zer erantzun, ez? Hori bai dela, ez uru handitan, baina zailagoa da, ez? Horrelako galderak dira zailak. Benetan, alabak egiten duzuen galdera izaten dira, baina galdera hori, eta gaur, hasten zara hor azalpenak ematen, oso diplomatikoa izaten, baina gero esatezu, baina, zein, hemen, zein da ona, zein da txarra, zein, klar, ume batek behar du azalpen erreza eta simplea, ez? Eta gatazka honetan, ezer ez da simple eta ezer ez da erreza. Strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries, you think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls.